Arratsalde on denoi, eta eskerrik asko Belen Azpeitian omenaldira etortzeagatik. Ongi etorri Maialen Gurrutxaga, Uribarko alkatea, ongi etorri Gorka Iturriaga, Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendaritza. Ongi etorri ere bai Elgoibarko alkate ohieri, hori bada, gurekin daude gaur Lucio Beitia, Jose Ignacio Elkoro Iribe, Guillermo Garate, Jose María Oru Esagasti, Maribi Agirre Gomez Korta, eta Ane Beitia, ongi etorri. Baitxa ere Gipuzkoako Atletismo Federazioko presidentzia gurekin dago, ongi etorri. Belen Azpeitian senideak ere bai. Juan Mugerzan senideak ere gurekin daude, ongi etorri, benetan. Club Deportivo Elgoibarreko presidentzia ere bai. Egotoki Atletismo Elkarteko presidentzia. Mintxeta Atletismo Taldeko presidentzia. Julian Azkue Bilarren senideak ere gurekin daude, ongi etorri. Eta nola ez, gainerako gonbidatu danori. Aurten, 80. urteurrena izan da, eta atletismo taldiak udalari nahi dio entregau bertan ikusten duzuen detailetxo hori. Bertan irabazlien dorsalak agertzen dira, beraiek sinatuta, eta detaile politxori eukidebe atletismo taldekuak udalekin. Gaur egun berezia da, berdintasuna guretzako importantia da, berdintasuna sustatzea eta horretarako erreferentiak biztaratzea oso garrantzitsua dela pentsatzen dugu, ez? Eta berdintasun politika gaur egun kriston garrantzia dakate, baina aspalditikan daude emakumeak bidia zabaltzen, emakume, bere momentuan iraultzaileak izan dianak, gaur hemendik ere ikusten ditut aurreko astean omendu genitxun emakume mendizaliak, egon da urtez urte eta alkate guztiak ere hemen daude horren erakusgarri, ez? Urtez urte India lan asko inda emakume asko indute bere bizitzan pauso bat aurrera eta pauso eraldatzaileak izan diak gizartean, ez? Gaur egun oraindik ere behar ditugunak, eta uste dut guri dagokigula erakundioi guzti hori erakustia, erreferentiak biztaratzia segon badaude, ez? Eta hori da gaur erakutsi nahi deguna. Nire partetik eskerrak eman gerturatu zeraten guztioi gure helburu hau dalako, ez? Espektatiba hau sortzia, referente hau biztaratzia, garrantzia eukitzia eta aurrerantzian gure gaztiak eta inguruan gabizenak olako referentiak euki ahal izatea. Belen Azpeitian alabari gerturatzeko eskatuko jot. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu Elgoibar herriari eta Mintxeta atletismo talde guztiari, bihotz-bihotzez. Egin duzuen omenaldi hau ikaragarria iruditzen zaigulako, oso hunkigarria. Eta bere lorpen guztien adierazle oso polita. Mila esker, amak pila bat eskertuko zuen. Bestalde esan ere baita ere, Juan Mugertza krosa zaintzen jarraitzeko eskatu nahi dizuet. Izan ere, altxor handi bat duzuela erakutsitzen iguten 75. urte horreneko ospakizunean. Oso gustura egon ginen, eta atletak nola maite dituzuen eta nola zaintzen dituzuen sentitzeko aukera izan genuen. Segi horrela. Eta azkenik, Ricardoak esan zian anekdotaren bat kontatzeko, baina namak ez zigun atletismoari buruz apenas ezer kontatzen guri. Baina, aukera hau aprobetxatu nahi dugu, aurten gainera, Joko Olimpikoen urtea izanik, Belen Azpeitia mendierozen lorpen edo meritu handiena gogorazteko eta azpimarratzeko. Belen Azpeitiak, 1972ko uztailaren 26an, 1500 metro lisoetan, Espainiako errekorra lortu zuen berriro ere, 4 minutu, 18 segundu eta 60 marka eginik. Atletismo Federazio Internazionala, Munitzeko Joko Olimpikoetan parte hartzeko, marka minimoa 4 minutu eta 20an ezarria zuen. Beraz, Belene, Joko Olimpikotara joateko marka lortu zuen. Baina Espainiako Atletismo Federazioak ez zion utzi. Arrazoiak? Amak egunkari bati adierazizioen bezala, politikoki beste garai batzen, emakumea zen, eta euskalduna zen. Beraz, ondorioak zuek atera, bai?
ere, eskerrik asko gonbiteagatik, alkate hoi, klubeko arduradun, zinegotziak, lagunak, zorionez, askotan tokatu zaite Elgoibarrera gerturatzea, eta hori seinale oso ona da. Seinale oso ona da. Goi mailako probak dituzuelako, antolatzen dituzuelako. Belenek ere, bai cross mugertzan honetan, eta baita ere gimnastikako uliako proban ere parte hartutakoa da, eta egun batean, hanengoela antolatzaileekin galdetzen didate. 80 urtez ondoren eta hauek ere ez dakizen bat urte daramatzaten, gauzak oso ondo egiten, eta aizu, horka, gomendio bat emango diguzu. Eta zanien, baina enaiz ausartzen, zuek dakizu egiten duzuena eta oso ondo. Zanien, baina bai konturatu naiz gauza batez. Normalean, proba garrantzitsuenek beti arima daukate. Beti daukate detaileak oso ondo zainduta. Logikoa den bezala. Izugarrizko maila izateaz gain, gainera detaileak zaintzen dituzte. Eta nik uste dut gaur beste detaile honetako bat ikusten ari garela. Erreferenteak goraipatu. Proba hau, kirol proba hau, garrantzitsua egin zutenei ere omenaldiak eskaini, eta bereziki eta hemendik ikusten dana da, gainera herriko jendea erakarriz. Eta osagai horrekin ezin da gaizki atera. Ni bakarrik zoriondu egin nahi ditut Mintxeta Klub taldekoak, baita ere Elgoibarko udala, baita ere Elgoibarko herritarrak, zeren horrela bakarrik osagai guzti horiek lotuz eta detaileak asko zainduz, maitasunez, arimaz, egin daiteke egiten duzuen proba internazional hau eta tankera honetako omenaldiak. Eskerrik asko benetan gonbiteagatik eta jarraitu horrela. Ignacio berezi hartua musika eskolako Mai Arrieta eta June Fernandezek biolina bi ahotsetan pieza poli bajoko digute, zurekin batera, ETS-ena. Parian jarturiko zate, favorez. Argazki badala, 1972an atarata, eta esan Julianek ataratako azken argazkixetako bat izan zala, hortik astebetera zoritxarrez hil zan da. Baitxa era itxatu Mamo Walden argazki hori ere beria dala, Julianena dala, eta Juan Mugarzan argazkixa ordia Indalezio Ojangurenena dala. Besteripe, eskerrik asko gerturatziarren, gonbidatzen zaitxustegu 2025ko urtarrian bostian izango da Juan Mugartza Krosa eta bertan elkarri ikusiko dugulakoan. Placer bat izan da.
Claro.